Giratu eta atzealdeko izpilura begira geratu nintzen. Neure burua ikusi nuen, hain aldatua. Izpiluak oroimen gutxikoak direlako, eta arago trajedun gizon biak. Ordaindu egin beharko zizkigutek galdu ditugun orduak, esaten zioten baten besteari. Bai, ordu galduak ere ordaindu behar zizkigutek. Nik beste baso bat edan nuen. Neure baitan erreka leunen bat aurkitu edo sortu nahian, lotan etxateko modukoa. Oroimena bidegurutzera ailegatzen zait orain. Narrazioan bizitzaren ari amaiera dramatikoaren bila bikoiztu alda. Litekeena ere kontatu behar da. Orduan, andere bat sartu zen tabernara, gona labur, bular lodi eta urpegi makillatuarekin. Gabon, Ismael, lanpostu aldatu diozu Jose Mariri ala? Esan zidan errime, lizuntasunaren neurri zehatza zuen gorputz ura erakutsiz. Ez nuen izan andereari mututzeko eskatzeko astirik. Trajedun gizon biak berehala jaiki eta eskuak jakapera sarturik, neuregana hurbildu ziren. Pistola baeltz distiratzu biak eskuetan ateratzen zituztela. Ez nuen makurtzeko astirik izan. Estandak entzun orduko balak kolpe bigun lege sentitu nituen bularrean. Anderearen txilioa entzun nuen, gainean botatzen zuen perfume sintetikoa karnasa kentzen zidan artean, konortea lausoturik arranpan murgiltzen nintzela zurrunbulo zurira.